¡Vamos, Terry! ¡Grande Iván! ¡Buena, Terry! ¡Éxito, hijo de... ¡Andado, Bueno, Iñigo, partidua jokatzen hasi aurretik jakin duzu, dagoeneko maila zigonda zauzila, baina horrek ez dau taldearen intentsitatean eragin eta azkenengo osteko ospakizionean bez. Bueno, esan hasieran nahiko makali bili gara, baina, bueno, ez ziren oso zen egon gara urtean zier, eta, bueno, haitzen dugu liga galdu barik etzien, oso indartzu, eta beti gustatzen da irabazti eta etzien bada, Bueno, denboraldi historikoa eskurdirentzat, 20. urte hurrenean, lehenengo bider, lehenengo erregionalako igoera. Hori da, horitzako historikoa dau, ondela 2 urte igo ginen bigarren mailara, eta, bueno, bigarren urtien bigarren mailan, lortu dugu igoera, eta, bueno, horitzako da historikoa. Eta oin ospatzea tokatzen da, ezta? Bai, esan ospatzea tokatzen da, baina, bueno, lehenengo jolastu bizan, eta, bueno, partidu oso nerdu goin, baina, azken zinen etzien oso zen dubili gara, eta ziote menskita dauela igoera, ezta.
Vamos!